garaje bat eraikitzeko lana esarri ziguten, baina azpian zegoena ezagutu genuen orduan. Eta gizakien hezurrak aurkitu dituzte. Monastegi baten aztarnak? Bai, 15. mendeko komentua. 2007. urtean, 15. mendeko konbentu frantziskano baten aztarnak aurkitu izan ziren Bilboko San Frantzisko auzoan. Baina bere historiak 18. mendeko gertaerak ere kontatzen dizkigu. Museotik jendea animatu nahi dugu aztarnategia bisitatu eta errealitate birtualeko betaurrekoen bidez horma hauen iragana ezagutzera.